Arratzalde hon da nahi, beti da placer bat, no? Herrian behintzat, horrelako gauzataz hitz egitea, ze beti biltzegea gora eta bera mila txokotan, baina beti herrian eta euskera zitia olako gauzak plus bada, ezta? Porque aukera asko gure ez dugu izaten olakoak egiteko. Orduan, preparaude presentazio bat, gauza pilo bat sartu ditut, pare bat ordu esan duzu, baina ni ez da kalkulatu zenbat izangoa, segurazki pixkat gutxi xio, baina, helburua zein izangoa, hemen jartzeten bezala, eta zuk esan dezun bezala, satelite irudiak nola bilatu eta behatzia, ezta? Bereziki Sentinel-2an enfokauko gea, baina satelite mordo bada hor goian, eta ikusiko ditugu beste mota batzuk, eta zuek nola erabiltzia dazkazuen, eta ezta? Eta gero bestalde, naizta hitzaldian pixkat gainetikan esplikatu nun zeintzuk dian parametruak sateliten inguruan, batez ere ikusten nahi geana hobeto ulertzeko, oinarri basiko batzuk izateko, eta ez dela bakarrikan argazkia ikusi baizik eta ni uste interesgarria dela horren atzian zer da hon ulertzia, ezta? Bestela oso motxa izango zen hau, esango nizuen, honea sartu, bilatu, jetxi eta punto. Orduan, errepikatu ingo naiz pixkat leno esan nituen gauzekin, baina, igual pixkat astuta dazkazue, zuei kontautu nizkizuen gauzatxo batzuk, eta, pixkat errepikatuko naiz, baina badakite, igual, 20 minutuko saio baten etzen dutela, igual, denbora gehiegi izan, asentatzeko ezagutza edo informazioi guztia, eta, ni uste errepikatzen ikaste dela, ezta? Hori, errepasatuko ditugu teledetekzioan oinarriak, hau pixkat ikusi genituen lehen ore, eta gero batez ere zuentzako interesgarriana dana, ezta, ikusiko ditugu plataforma ezberdinak, nola sateliteko irudiak deskargatzeko, beiratzeko, eta, maila ezberdina daude hor, baina, gauza basikoak, no? Adibide deixente jarritu, ez nekizkin zuen perfilak, da, igual bate daka egotia interesauta geologian, beste bat konflikto belikotan, beste bat naturan, edo volkan sumenditan, eta adibide desberdinak jarritut. Eta bukatzeko, Aixierreke komentatu zian, afizioa badakazula horre bideotan da ibiltzeko, eta bideo txiki bat ingo deu zuek ikusteko nola presentatzea ditugun gauza batzuk, guke divulgazioak iteitugunean eta eratortze deunean informazioa sateliteko iruditatikan. Oain honetan ez naiz enfokatuko ni iteituten gauzatan, baizik eta zuek etorkizun batian etxetikan itia eukiko dituzuen gauzatan. Horre hitzaldia eman ginunean, ni kontatu nuen pixkat zertan ibiltzen itzan eta bar, baina hau da itxetik iteko gauzak. Nire afizionatu bezala, profesionalki honetan dedikatzen naiz, baina asko afizionatu bezala ibili naiz, Twitterren eta sare sozialetan gauzak eta publikatzen, eta nire iteko modu hori gai naizen trasladatzen. Eta bitxikeri batzuk eta anekdota baten bat beste kontaukoet, eta nahi desunean interrumpiu eta galderakin lasai. Orduan, PowerPointa etorkizun batian zehatu ingo dut, tartekatuko dugu, orduan esaten duten dana ia hemen egongoa esplikauta. Galderaik etorkizuen nian baldin bakazue lasai idatzi honea, eta kontuan izan, ibiliko naizela pixkat presentaziotik beste pantaila batzuta salto iten. Orduan, besteik gabe, hasiko gea esaten, hau ikusi zenuten, baina teledetekzioa zer dan. Online daun jendia etorkizun baten bideoei jotzen baldin badezu ere, jakitia, beste hitzalditan hau ja, lehen esan detena, hau ja esan da dakatela, baina, berriro ere errepikatu ingo, pixkat, txapare jasan berdezu eta. Orduan, teledetekzioa objektu edo fenomeno batetik datorren energia somatzeko teknika da, ezta? Fenomeno edo objektu horrekin kontaktua ez da holarik. Hau da gaizateak gu gea teledetekzio sistema bat nolabai, no? Gu begia dazkau, kamera bat bezala eta gure garuna dakau jasotzen duen informazio hori prozesatzeko eta hortikan gure informazio eratorria jasotzeko, erabakiak hartzeko. Kasu honetan berdina da, baina iten dugu bai hegazkinetan, dronetan eta bar jarri.
basikoa. Aurrea jun baino lehenua askotan galdetzen dien gauza bat da, ja satelitetaz hitz egiten, aber zenbat satelite eta bar dauden orgoian. Hau da, eskala noski ez da erreala, milioika aldiz zatuta dago, handituta dago. Benetazko eskala baten ikusiko baldin bagenuke ez ginen sateliteikan ikusiko, baina nolabaite ikusi behar dugu eta bueno, hola guztira esaten da, aurten ja ia 14.000 satelitetan gaudela, eta ikusi zazue 2030ako egiten dian aurrikuspenak 1.000 satelitekoak. Da, bueno, oain ikusiko dugu pixkat historia nola dan, baina orbita da oso dentsua jartzen. Ikusten dezuen bezala hemen beste linka dakazu hemen, nahi bazue honea sartu noizbait, baina hemen dakau aplikazio berdina, eta hemen ikuste dituzue bakoitzai dakau klik bat itia, eta hauen normalian danak trakeatuta daude. Badakigu nun dauden, eta zeintzu dian, eta badaude beste batzuk, badiala sekretuak, eta ezta. Eta hemen honen puntu larriena izango litzateke hau, debrisa izen hau edo txatarra espaziala ulertzeko. Orduan hau da izaten arazotxo bat, azkenengo urtetan, adibidez aurten lehengo urteko bukaeran, estatu mailan botazan komunikazio satelite sekretu bat, bueno, ez sekretua publikoa zen, baina defentsakua zen, Hispasat o Spainsat o NG2, New Generation 2, eta hauetako bat eman zion petardazo bat, eta 1.000 milioika segundu batian aldein zuen. Hori da eman izan duen informazioa. Galdera bat, hori ez da basura espazial? Bai, hauek roixaz ikusten dianak, ezak dazka 40.000 objektu edo katalogauta. Badago enpresa bat hemen Elgoibarren, AVS, egin behar duna, dauka proiektua egiteko, barredoras especiales para recoger toda esa basura, proiektu bezala, eta nik uste deia desarrollatuta eta egiten. Makinak beak, barredorak beak egiten nahi dira, enpresa honetan hemen Elgoibarren. Bai, pixkanaka egia da, UBS hor dago, sateliteare indu, eta pixkanaka espazioaren jasangarritasun kontzeptu hori haidia lantzen, bai ez zatikan eta bar, porque ikustezunean olako objektu txiki batek emateizu la petardazua eta 1.000 milioika derrepente inutilizauta gelditzen diala, zehose inberra badao. Probabilidadiak oso txikiak dira, baina hor dago. Orduan hori kontutan eukitzeko. Hau hemen ikusten dugu esaten duna, ez da, naizta objektu oso txikia izan, hau ezak transtaden dakan, Alemanian daka esposizio bat, naizta oso objektu txikia izan, velozidade horietan, abiadura horietan zerbaitei eman eta txikitu iteu. Orduan hemen ikustezue, zentimetro bateko kanika batek zenolako impactua dakan zea hontan, ez da. Eta are eta gehiago, deitzen zaio Kessler sindromea efektoen kaskada bati, ez da? Imaginatu, hauetako batek satelite bati ematen diola, honek hau puskatzen dela 1.000 zatitan, beste 1.000 zati horiek ematia dake beste batei, eta karo, hau tormenta perfekta bat izatia orgoian, ez da? Naiz da esaten, espazioa eskala horietan oso handia da, baina, egoten dira, holako eventuak orduan, kontuak inibili behar da. Gu enfokatuko gehar, hor jartzen duna, Remote Sensing and Earth Observation, diala lurran behaketan enfokatzen dian sateliteak, hauek 1.000 bat daude, baina, oain pixkat historia eta ikusiko dugu, eta ikusiko dugu nola aidan hasten hau guztia, ez da? Gu gatu zientzia aplikatua da, teledetekzioa, diapo hau pixka sonaduko izu ere bai, nondik handator guztia, gizakiak gehiago jakiteko dakan bihar horretatik, eta ja 19. mendian, hasi zian pixkanaka, kasu honetan ikustezue, uixokin pixka jolasten edo torturatzen esango nuke, baina optikan
evoluziotikan eta batei bururatu zetzaion nola kamera bat jarri uxo batei eta ze abantaila ematen dizkizun horrek besteekiko, ezta? Ezagutza lortzeko. Ez naiz hartuko asko historitan, zuek gerore beiratziare bakazue, baina bakizue 19. Mende geroztik, aurrerapen tekniko pila bate ondia eta iritsi ginen gero gerra hotzea. Bigarren mundu gerra eta gero, 1945an, teknikakin batea, optikak eta garatzen juntzian, eta bai interesak eta geopolitika ere bere indarra eukizun hor, ezta? Eta adibidez hemen ikustezue, Zarauzko orto argazki hauek, zabazkazuela, Geoeuskadi atalian, hau da 1956 urtekoa. Ez da satelitekoa, hegazkinetik anatea eta dago, eta eozeinek ikustia dazka, bai. Hortikan, hau vuelo amerikano deitzen zaio, eta behaiek haizian hor behaien tegemanegia egiten, dana pixka kontrolauta eukitzeko, ez da? Zorionez, zoritxarrez agian garai hartan, ez da, baina zorionez irudi hauek iritsi zaizkigu. Era berian, hauek datoz hau sateliteko irudi bada 1976an hartutakoa, orduan konturatu. Gaur egun nahi geha resoluzioa onditaz eta hitzaiten, hain dela 60 urte haizian Amerikarrak satelitetaz mundu osoko txokuak behatzen. Hau Paris da, eta ikuste zuen bezala nahiko resoluzio ona daga, Pariseko imagen honek. Harrigarria da, hau imagen desklasifikatuak dira, baina edozeinek hartzia dazka gaur egun, eta ez dake interes estrategiko ikan, orduan Amerikarrak de Pascuas a Ramos zatzeitue, liberatzeitue. Eta orduan iristegea nolabait, 1970ko hamarkada hortan, Amerikarrak hasi zian USGS edo Servicio Geológico Estadounidense, hasi zian pentsatzen, ze erabilgarritasun zibil eman irudi hoiei, no? Eta orduan hasi zian Landsat serie oso famatua da, Landsat seria, eta hasi zian helburu zibileko satelitea egiten. Hortikan aurrea gaur daño satelite pilo bat hasi geha eukitzen, Copernicus programa, ez dakit jakingo zuen, Europarra da eta Europan hasi geha gure konstelazio zibilak eta izaten datu irikianak. Ze gero leheno esan deten bezala, kriston aurrerapenak egon dira baita koetetan, propulsoretan, materialetan, gero ere materialak gero ere txikiagoak dira, eta horrek zekartzeu espazioan kilogramo bat jartzia asko zemerkio izatia. Orduan sartu geha nolabait deitzeana New Space aroa edo espazio berrian arua, no? Eta hortik handatoz gaur egun leheno esaten ditun arazotako batzuk, no? 14.000 satelite, 1.000 satelite eukitzia 2030an, arazo bada. Esan behar da, hauetako asko datorzela SpaceX enpresatikan, Elon Muskena, ez da, porque honek Starlink konstelazioa botatzeitu eta, gero, uste 14.000-tikan 8.000 bat SpaceX izena diala. Gero honek kriston goraka da ingo, baina, pixkateko kontekstua jartzeko. Kopernikus inguruan informazio gehiago nahi badezue, hemen esteka, bakarrik jakin hori niretzako garrantzitsua da esatia datu irekia diala, porque hori da politika bada. Eta politika gainean nahita indakua eta gizartean onurarako, teorian. Oain arte Landsat serialeno esan nuna 2008 arte etzan ireki. Orduan ez ginun, ordaindun behar ginen beti. Ikerketako irekita zeuden, baina igual irudi bate $5.000 edo balio zizkizun, 4.000 segun azalerak eta bar, no? Orduan 2008-2007an irekin zuten artxibua eta hori izan zen inflexio puntu bat gizartia jasotzeko inbertsio hori guztia datu irekien moduan.
Eta horrek kriston zientzia mailan izan du Jesu Kriston inpaktua, eta ikusten baldin baituzue, publikazioak esponentzialki hilo izan dira, publikazio zientifikoak, ezta? Orduan, Europak zeintzun modelua pixka kopiatu, eta nik uste esango nuke baita hobeture. Eta horregatik dakau gaur egun aukera beste batzuk etorri, behaien desarroilua egiteko, eta gu herritar bezala erabili ahal izateko, ezta? Azken finean gure inpostuak dira, hau ez dator no cae del cielo, esatean bezala, Kopernikusek ez dakit, esan badioa, baina 10 milioi euro edo izango dira. Satelite gehiago datoze bai, eta orduan aurrekontu oso handia dazke, hor dago involukrauta azkenean Europar Parlamentua, Komisioa, Europar Agentzia Espaziala eta bar, no? Orduan, ondo dago jakitea ere bai, gure inpostutekan eratortzen diala satelite hauek guztiak eta guk erabiltzia dazkaula gizartean onurarako. Lehenoko modeluakin ordaindu inberko ginun, eta oain erreixo da, ez da. Eta ez daude kapatuta? Hauek ez. Ez zertan? Ni dakitela ez. Eta hori konprobatzia dakazu ez, gero ikusiko deun bezala, edozein momentutan dazkazue irudiak behiratzia. Egia da, pasatzen baseaia, segmentu komertzialea, hor ja historia aldatu iten da pixkat. Segmentu komertziala ja ikusiko dugu gero, baina segun eta zer resoluzio dakasun askotan ezin dezu ikusi zer da honor azpilan. Eta hemen nahi geha hitz egiten, gero ikusi esplikatuko pixka gehiago, 10 metrotaz. Orduan 10 metroko pixel bat baldin bakau hor, hau defensa ministeritzak eta horren atzetik juten dira. Eta asko bultzatze du, presupuesto asko da hartuta defensatik, militarretatik. Hau zibila da, baina, zibila izate horretan kriston resoluzioak ez dira egiten, igual etorkizun batian, bai. Baina zure galderai jarraituz, bai resoluzio asko handiagoa dakatenak dake interes geoestrategiko handiagoa. Igual, ja eukitzen badezu satelite bat 30 zentimetrokoa, hor ja asko gauza gehiago da dazkazu ikustia. Eta nik dakitela, oain adibidez, Iraneko rollo guzti honekin eta bar, konpainiak pribatuak haidia atzeatzen publikoan jartzia imaginak. Adibidez dago Planet Labs, lehenguan irakurritzen nintzen, dakala konstelazioa handiena, eta ustet atzeatu ditula puesta en eszena 14 egun. Orduan hor badaude, holako movida potolo bada honian munduan bai kapatzeituen nola baiteta. Eta oain dela gutxi arte, ez zeuden baimenduta resoluzio batetikan aurreako kamarak iten. Baina hori, azkenian, estatu batuarrak asko kontrolateo eta esateo, hau bai, hau ez, baina, jakintzazue txinarrak edo zer dakaen, eta rusuak. Esan desun 14 egun hoie dia dekalagia. Zerbait gertatzen nahi da, eta zuk ezin dezu ikusi 14 egun pasa bitarte? Bai, baina hori iten duen nahi ta. Hori da, 14 egun, bai, ez dakit, 14 egunetan ja suposatuko militarki interesa galdu dula, hori da. Porque imagina berez, ez dakazu momentua, baina satelitea zure antenan gainetik pasatzean ian, geistea, eta gero rusuak eta dakaena, baina horrek ez daki, eta gaur egun ez daki, leheno jarriet KH-6 osei uste zala, horiek satelite espia zian, Keyhole programa zan. Gaur egun ez dakigu zer dakaen, Amerikarrak ez da ere hor. Esatea Keyhole hori gaur egunguak eukiko zuela Hubble bat buelta eman da bezala. Orduan, ja 2 metroko izpilu badakazu, orduan hor limite fisiko batzuk badaude, 10 zentimetrokoak hori baino gehiago ez detuzte dakaenikan. Baina, gaur egun dronakin eta historia horiekin, Orduan, haure ikusi genuen aurreko batian, daude 4 ezaugarri printzipal satelitetaz hitz egitegunean, bat noski da goitikan hasita orbita, satelite geoestazionarioak egongo zian 36.000 kilometrota esan nun bezala, altura hortan segertatzea, beren inertzia eta
parekatzen dela lurrakin bat etortzeko, ez da? Orduan zaite lurra moitzen jutea eta sateliteak goitik handi joa, eta beti enfokauta daude toki berdinean. Satelite geostazionarioak. Eta gero daude orbita bajuoku dianak, aidiala bueltaka munduan zehar. Eta aurreko baten ez nun sartu, baina oain hau sartuet, zeia ikusi izan ditut pare bat programa, bat Europarra, oain hasiko ala, eta jarri behar ditue sateliteak very low Earth orbit. 250 eta 350 kilometro bitartean. Hemen gertatzea, atmosferan efektua askoz handiagoa da. Orduan sateliteak bertan mantetzia askoz drag indarra, osea askoz gehiago dakar resistentzi gehiago eta bultza iteio berak ere bai gehiago. No? Orduan mantendu berdezu hor goian satelitea eta igual kombustible gehiago berdezu eta zea. Experimentala dira hemen iten nahi dian zeak, baina bueno, Sentinel bila da 500 kilometro eta 600 eta ez dakit. 600 kilometro berago zaude, orduan resoluzio handiagoak lortzeko askoz errexo da, ez da? Baina petardazo hau ematen baldin bau hor kostan onduan, mal asunto. Eta gero, bueno, tiraka pixkat lenguan hitzeiten egon zinatena, Eclipse-etaz eta, gogoratu abuztuan 12an izango ala, eta, bueno, irudi hau jarriet Eclipseana, no? Estatu Batutatik pasazan Eclipse totala da, eta haure nahiko izugarria da, ikustea ondo, no? Nola itzala dijuan Estatu Batutatik sartzea hor Kaliforniatikan, atatzea hor New York ingurutikan. Horako gauzak dazkazua ikustia. Gero honetan Worldview beste bat, hau pixkat ja resoluzioa handiagokoekin, ez guaz resoluzio oso handita, baina ja ibiliko gea 250 metro, 500 metro, kilometro bat inguruan, eukiko ditugu hemen irudi pila badazka honek, hau NASAn produktu bada eta aurkitzea dazkazue irudi pilo bat. Eta hau martxuan 3ko argazki bada, nila presentazioak modo on-neon, eta imaginatzen zate zer dan, ni kotxea jetxin nintzen goizian eta ikusen, jode, kotxea hola, garbitzea junberko eto. Hori atia bai, baina zeo ze badaka gainetikan. Txorikaga itegue bai kaiuak eharra, baina ez. Polenare egun hauetan asko dago, baina oraindikan ez. Bai. Da Saharako hondarra. Hau askotan ikusten bai, kalima. Hau egun hauetan azkeneko urtetan gaina pila ematen nahi da, beti da nik emango zan, baina bueno, martxuan 3koa, orduan nik ikusi nun kotxia da esan nun satelitean behirako eta berze gertatzean. Bueno, hau ja iztia dakat. Eta hemen dakazua ikustia, bueno, nahiko potentia etorri zan. Ikusten dezuenian zarautzen itxaso aldetik nola pixkatzea, normalian batzutan pentsatzen dugu, igual itxasoko kresala, brumak, eta baina askotan zea da. Bai, Saharako zea, eta garrantzitsuak izaten dira, gaina transporte hauek, fertilizatzeuelako zeak, eta bar. Ni goratzen naiz, ez dakiz urte esan, orain dela 2 urtego Italian egon, eta egon zan, hauetako evento bat, igual ez zate gorauko, baina ni memorian gehioak, porque beti hola ibiltzen naiz. Eta zeon kotxia ur pixka bota, eta illa ondarra eta lokatzatea ez esan, izugarria. Imaginatu zazue zenbat material transportatzean hor, ez da? Eta hemen, bueno, hau da Worldview, eta nahi sartu hauek zuek pixkatzeatu, pixkat jolastu hauekin, ikusten dezuen bezala, resoluzio pixkat handiagoa daka, oraindikan ezin dugu asko ikusi, baina, bueno, eskalan gauzak, ze evento nahi dugun ikusi, ze fenomeno nahi dugu ikusi, satelite bat edo beste erabili. Honentzako ez da biharrezkoa 10 metro. Honekin hau zein da, dakau modi satelitea hemen dazkazue, hau modiza da, dazkau gero hemen asko gehiago. Eta dijoaz 250 metrotatikan, hau egun berdina da dana, 250 metrotatik, zea batea, hemen atmosfera nola da hon, ja izan frantzialdea juten.
Orduan, honekin jarraituta, dazkazue produktu deribauak zehatzia, bilatzia. Inglesez da oso hori txarrez hau, baina bueno, hemen jartzen baizue bilatzailean add layer edo gehitu kapa bat, bilatzen dugu dust, polbo, eta ikustia dakau eratorritako informazioa. Hemen zaiten du umbral bat jartzen da seinaliai, eta ikustia dakau, begiz ikusi berrian produktu bat ja deribaua. Eta hau, juntzan ja goraka, ez dakit noa aldea. Hemen beste uste eta udala aurrekua, ez dakit, 2022koa izan zala ere bai, kriston, batzutan ez da ezer ikusten. Kanadako zutiak, hau igual jarraitu izan dezu, azken urtetan kriston zutiak egon dira, Alberta, British Columbia, parte bat da naturala, beti oten dialako eta dinamika batzuk naturala dira, baina klima aldaketagatikan eta aigia pasatzen izena due 6. generazioko zutiak, Jesu Kriston zutiak izaten dira. Ezin dira kontrolatu, ezin da ezerrin. Eta adibidez, hemen zutia zein dira? Hemen ikusten nahi gana da, kia. Oain pixa, diakiak, eta hau ez da oso esageraua, porque egun batzu daude, jata dana tapauta da ona. Eta, hauetako zutiak eta kiak honeaino iritsi izan dira, eta batzutan, ni behin goratzen naiz teledia jo ikusten, da esate zuen kalima da, eta etzan kalima, zan Kanadako kia zan. Dakau itiare bai, beste produktu batzuk ikusi, hau da, ze jarri dut orgoian, hotspots, dia termikoko seinaliak, ja eratorrita daudenak, eta honekin zer dakau itia, hor juten zate, hor, zehan dakat jarrita berez, hemen badakau jutiano, hemen behian, eta dakau timelapse bat itia, zue jolastu nahi, zue ikusi zein dan zute baten evoluzioa, hori ere jakin ikustia dakaula. Hemen ikustezue. Hau zuhiltzaileantzako eta oso interesgarria izatea, askotan jakiteko modeluak eta egote dira askotan, ez da, eta kombinatzeitue aiziak eta jakiteko noa joan, baina gero honekin, informazion komplementaria, ez da, ikustea nola frentia moitzen jutean da espanditzen eta ze direziotan. Gauza hauek ikustia daude hor. Eta hau da, Kanadako zute horietako bat nola moitu zen New York aldea, eta hau honeaino ere iritsi zen. Eta normalian ikusten nuen bi horretan, eta gero prozesatzen nuen beste toki batzutatik. Hemen linka da eskazue, gero presentazioa dakazuenian, honei eman da eramango izue honea. Eta ni orduan Twitterren asko da ibiltzen izan, ja ez naiz ibiltzen, publikatzen ditu hauek eta New Yorken eskan 10.000 bat jarraitzaile hola. Eta hasi zitzaizkiten danak argazkiak bialtzen. Ze bialtzeia zu argazkia. Hauek ez dira, porque galdu initu nahi, ja kontu ez naiz ibiltzen, eta eta ditut egun nahietako argazkiak honen azpilan. Kriston, izan zen kriston, nola esatea, emergentzia de salud publika horietakoa izan zen kristona. Osea, ni uste medidore dana zauden, a tope. Gainezka zauden danak. Eta, orduan hemen ikustezue, jendean maskarilla egin da, idazte ziren mesua da, estamos así aquí, inglesez esaten hemen gaude, hola, ezin deula kale atea, beren histori kontatzen, vamos. Kuriosua izan zen ebai, no? Eta hauek Australiakoak, oain dela urte bat zutakoak ja, 2020, oain dela 6 urte, Jesu Kriston zuak egon zian ebai hemen. Ni garai hartan egon emergentzitako zerbitzuan, eta gero, nahiko fresko dazkatu haindikan zea horiek, baina hau ikus dezu da, nahiko bildurre mate hau, porque hau izango, hemendikan Bilboa eta asko ze haratago, eskalak ez dazkat jarrita, baina, ikusten dezuenian hemen eskalak eta ikustia dazkazue, hemen reglatxo bat, naiz moitu. Ez zai moitzen noin, eskalak eta aplikazio bertan ikustia dazkazue. Eta hemen, markatu, hemen dazkazue irudi hauek jetxi eta zuen poster bat nahi bazuen, honena ez dakit egokiena da poster bat itia, baina, hori ere itia dago.
Jendiak eolako gauzak egiteitu, gero imprimatu, handian jarri, oso gauza txuluak egoten dira. Eta, bueno, gero da kasue beste produktu bat, daude, ez dakit, jarritu tiru, baina da eskazue 1000 produktu hor barruan, bilatzailean jarri zerbait eta esango izue. Zatarren, hemen Outlier esaten daunean, hemen da eskazue tematikoki banatuta, eta hemen da eskazue aurkitzia produktu mota pilo bat, produktu eratorriak eta bar, ezta? Hori pixkazuek jolastu. Eta hau da nighttime, gau esatatako irudiak. Hemen jarri detena, bueno, hau igual pixkat ezagutuko zu, ez? Ja, bueltatu zan. Apagón. Baina, ordu gontan ja, ez dakit ordutan da onartuta, baina ja nahiko, ez dakit goizeko 4 bostak izango zian, baina ikuste zuen bezala, hor Granada eta inguru hortan oraindik garnetzan bueltatu. Orduan gobernuak esaten, ja, vuelto la luz en todo ni seinun. Hona etorri da, egia alda, egia esaten hori aldean. Eta, bueno, egia esan. Egia esan, menos Granada eta inguru horretan, eta Almeria inguru hortan, eta, bueno, leheno esaten nuna, berriro, bai. Portugal askoz ez argi gehiago dauka. Ba, igual saturago da hori, bai, edo hauek pixa konpintza sartu behar da, irudi hauek. Bai, ez dakit zergatik handa honain saturagoa. Hor, ez dut uste, benetan. Bai, partu, bai, algarbe aldiare pixa, bai. Bai, hartu behar da pixka konpintzaz, porque asko saturau itau sensoria. Orduan emateuna baino asko gehiago da, baina egia da, hor, bai, argi asko da, inguru horretan. Etxo gauza hauek, olako gauzetako, ez igual Europan ez, baina Afrikan eta horrelako gauzatako erabiltzaia. Jakiteko indize desarrollo humano horren barruan dago aldagai bat dela edo kalkulatzeala olako irudikin, no? Jakiteko, bueno, hemen ez dakau akzesoikan toki honeta, baina argia baldin badao, ba, bueno, desarrollatzen nahi dian seinale eta olako estudio asko daude. Eta hori, bueno, hori nahi nun berrirore azpimarratu datu irikianak, porque esan dizuet, gobernuak esaten hau pixka brometan esan dut, baina, bueno, esate da askotan, eta nik uste hau aipatu nula, datu irikiak informazioa demokratizau egiten duela, ez da? Verifikatzia dazkau gauzak. Eta, bueno, ja, ez da inerreixak ezurretan ibiltzia leno izango zan moduan, ez da? Oain dela 50 urte esatia zeken gauza bat, bueno, gaur egun datu ireki esker, bueno, ikustia dazkau gauzak, eta, bueno, ez da, adibide espektakular bat, baina, bueno, hortxe dago, no? Eta, bueno, gero, hau jarri eta adibide bezala, ez dira dana katastrofiak, eta ni asko ibiltzen nintzen, bueno, egunero leno Twitterren da ibiltzen nintzenean, sentitzen nuen egunero eman berniela jarraitzailea izehose, eta, bueno, irikitzen nuen, anak behiratzez nola, nire maztiak, ja, formazioa eratorri nahi dugu. Nahi dugu jarri, hau edia zuaitzak, hau da aura, hori klasifikatu egin behar da, gaur egun bakizue inteligentzia artifiziala eta erabiltze deula eta zea, eta, bueno, hori nahi du, baina hau jakin. Eta, bueno, hola ikusiko lirateke. Hauek jarritu zenbaki horiek deitze dizkio gu bandak. Banda 2, banda 3, banda 4, gero tabla bat jarriek jakiteko zuen bakoitzak da espektro bat. Espektruan zati bateko seinali hartzeu, no? B2 adibidez, banda 2 da urdina. 3 gorrilla eta 4 urdina, gorrilla eta berdia, no? Hori RGB-en jartzen dugu, eta zaik uste dugu, kolor verdadero deitzen diona. Jartzen badeu infragorrilla, gorrillan, vegetazioa ikusikoa gorrilla, espektru hortan reflektibidade oso handia dakalako gorrillan. Bueno, hau pixkazea da, baina horregatik ikusiko dituzue askotan kolore xelebreat hauek, baina jakin diala infragorrillan jartzen diolako gorrilla eta bar. Eta hemen jarriet eta adibide bat ikusiko deu, sentinel batena, radarrana. Hau beste totalmente desberdina da, ze honek egiten duna da sateliteak izpi bat bota, eta honerre botatzeu, eta jaso iteu berriro. Fizikoki, printzipio desberdina dira, horregatik ikusten dira desberdin. Oso beltza ikusten da, oso espekularra dalako, iristea izpila eta
tokidan eta jutea, porque ez daka nun rebotau, eta mendian malda hontan, hemen baldin bakau satelitia, eta mendia hola baldin ba, pum, rebotatzeu, eta reflektibidade izen hau, retrodispertsio oso handiaka, orduan balore oso altuak dazka, no? Txuriak kasu honetan. Bueno, honen inguruan, gero igual adibidetxo bat ikusiko dugu, nola ikusten den zute bat kolor berdaderon, ez da, 4-3 bandatan, nola ikusten da uin txikiko infragorrian. Uin txikiko infragorria dago espektruan aratago. Daka uin luzera handiagoa. Uin luzera handiagoa dakaunean, radarra bezala, diala ja sentimetroko uinak traspasa huitau. Radarrak traspasatzeu odeia, eta segun eta zein dan dentsitatia kiana, zea honetan, regio honetan ikustia dakaun zer da hon azpitikan. Orduan, nahiz da odeia auki, ikusiten dugu hobeto zer dakaun azpitikan, ez da? Orduan, hau mapeatzeko zute baten konsekuentziak, hortako dira. Eta, gero hau jarri, gu erabiltza hau pixka teknikoa da, baina daka erlazioa zuk esan desunak galdetu ezulen, hau dana zatu iteue. Claro, eske, gaur egun ja gaude Sentinel bilak 11 bitan hartzeitu koloriak. Osea, pixel bakoitza dazka eukitzia, presizio oso handia, dazka eukitzia kriston gris kolore pilo bat, no? Kontuan hartu banda bakoitza grisetan hartzen diala, gero horiek kombinatzen dira da koloria atatzen dugu. Baina 11 bitetan ja, ez dakit, 11akua ez dakat hemen, baina 4.000-6.000 koloren bitartian da. Orduan horretzen nahi du esan, pixel bakoitza pixu gehiago dakala. Kontuan euki, 250 kilometro diala zenbat pixel eta 11 bitetan, normalian 800 megatan ibiltzekea, nahi bako zeinuten imagin originala. Gu ez geha ibiliko imagin originalakin gaur. Ja prozesauta emango dizkigu erabiliko egun zeak. Baina oroar generalian, jai gaude, Sentinel bilak 50 petabaiten gaude. Oain dala ja, hau da, 2025-koa ustez, ja, 50 petabait, dia 50.000 milioi, hola esan da, exagerazioa. Eta zenbat pixel dazka, horizontalian da vertikalian? Inberko zinun, 200 kilometro, 200 kilometro, kontuan izan da 10 metro, gero hartu kalkuladora, eta bai, asko, bai, 800 mega, 500, depende de tokia eta. Gu prozesatzen deunean hau berditugu ja servidore potentia. Leno ni hasi nitzanean, doinan handan eonian, horritek ginun doinana toki txikia. Imagen batekin egite ginun. Dana eskuz itezan, geizten zian, ordaindu itezan garaitan iten ginun, eta dana eskuz itezan. Gaur egun, oain dala gutxi publikau ginun, ez dakit, ni nun estudioa hor, Amazonas, El Chaco, El Cerro, Caatinga, Brasilen, eta hori ja ezinezkoa da itia eskuz. Berdezu, serbidorea handiak, eta ja dana odeian itea. Ja, kantidade oso exageratua dira. Orduan, hemen honeaino pixkat teoria. Hemendik aurria, esaten nahi nintzana, zer bihar deu hau dana era profesionalian edo afizionatuan erabiltzeko. Berdituguna dira plataformak. Plataformak zeintzuk dazkaen ja irudinanak almazenauta, eta badaude gaur egun zerbitzu desberdinak prozesatzeko irudiak. Bai nahi baezu gauza komplikatua zientifikoakin, edo ikusiko den bezala afizionatu mailan ikusteko gaur zarautza nola daun, edo hemen jarritena, nola da parke hau? Botswana. Bai, Botswana, Okabangoko parkia. Gaina uste proiektu bat hasi behar deula hor urrungo urten, así que espero kontako izuet, porque horkuak interesgarriak egongo dira, uste uran mailak eta beste satelite mota batekin hasi bergea. Proiektu baten aste-zehaztenean, gero jute-zehaztearea zerbait aztertzea edo? Bai, ni espero baietz. Onda, ni honitza hain dela urte batzuk Kuban, eta jun ginen, Kuban,
Baina, bueno, han gauza asko ikusteko orduan hango jendiakin gehiago hitzeite zan, han Instituto Geografia Tropical, da hango jendiakin zan proiektu bat bases ambientales para la seguridad alimentaria local, eta oso interesgarria, baina, bueno, hau dana pixa arrozaletan da ite zuen lana, eta zeon asko ikusteko, orduan infrastruktura danak esatuta zeuden, eta asko zan hango ikertzaileekin hitzein. Hemen espero jutia, eta bai, ikusiko, eta naizien drogan roiuakin neonian naizien bialdu Afganistanea, eta esan, ISIS-a zeon orduan, da esan, bialdu honea, Eta hemen, badago esatea zer aztertu behar dezuten? Bai, hemen oraindikan ez dakit ondo, porque definitziar dago gauza, baina badaude beste satelite mota batzuk ez optiko, diala altimetruak. Eta dago satelite berri bat, iten dula altimetria urana. Bai, olatuak eta neurtzeko, baina baita ere lakuen eta nibelak neurtzeko. Orduan nahi da pixkat aztertu hori eta zer lazio dakan goiko arruekin, hemen Angolako arruekin, eta bueno, ura nola moitzean, da ze disponibilidade daun, ze impactu dakan, eta olako gauzak. Erabiltzaileak gero modelo asko iteko, malaria arriskuakin erlazionatuta da ordenak, eta bueno, aplikazioetan milaka daude, baina bai, espero jutia, eta bueno, kontako izu, eta hori interesgarria hangoa. Bai. Orduan, gai tematikoan arabera esan dizuet, jarritutela satelite ezberdinan, nola ez nekizkin zuen perfilak, bueno, sartuet hemen pixka danetikan. Hasiko gea orbita altunetatikan. Hemen ez dut gehiagik kontauko, priori zaudet, Sentinel-2 eta bar, no? Baina jakin badaudela aplikazioak ikusteko aldizkaritan eta ikusteko, adibidez, EUMETSAT-a, dazkala, bueno, satelite berriak eta europarrak eta baditula, horrea sartzia da gazue, pixkat esploratu, jolastu, eta gero nik asko erabili izan dut NOAN desarrollo hau da EUMETSAT-a, bueno, dazkau, hemen inbitatzei zue pixka jolastea eta bar, ez da? Eta gero beste haure bai, no? Hemen dazkau satelite geostazionario desberdinak, GOESak Amerikarrak, Emeritzia, hemen Japoniarra, Meteosatak bai hor daude, eta bueno, dakau pixkatatzeaka jutia, eta hemen adibidez ezin deu 2015 jun ustet, 2025 moztuta bakela, behaien serbidoretan edo egongo dira, baina bueno, pixka nahi bat zua jolastu, kriston gauza txuluak ikusten dira hemen. Adibide batzu jarrituk, hau adibidez, ekinoziotikan hasita, lehengo urteko martxotikan, aurtengo martxor arte, ikustea nola udaberria, no? Justu lurran bizatiak, timelapse mota hau egitea daude. Pixka jolastu, gero tormentas da arena, hau ikusi nunean izugarria, iruditzen ez zaiten. Hau pelikuletan da ikusten da, La Momia eta olakotan ikusten ditugu, baina baina ni olaenekan baina ikusi eta izugarria iruditzen zait. Oain dela gutxi ikusi nun beste bat, Australian salare bai, pasada bat, eta gero sare sozialetan pixka behiratzen ikustezu bertan-bertako argazkia, eta bueno, kriston monstrua dira, honek eskala ez daka hemen, baina 1 kilometro baino gehiago bat dira, así que... Baina hori egiteko, zenbat argazki atatzen dira? Asko. Baina ordu betian edo zenbatian behin edo egiten dira? Hau ez dakit. Zenbat bihurtu egin zenbat argazki. Ez dakit hau 10 minuturo dan resoluzio temporala. 10 edo igual 15 edo gero jartzezu bata bestian atzian. Ez dakit seguru honena zen badan. Baina bueno, satelite geostazionarioak hartzen dute pan oso zean. Hau izugarria dare bai, ungatunga. Oain dela urte batzutakoa daia, baina Pasifikoan eman zan sumendi baten esplosioa da, eta nahi iruditzen zait harrigarria. Hemen dakazu eskala pixka Australia dau, eta hemen ikusten dezuen txampiñoi hori da. Jesu Kriston petardatua, honek eukiz artikulo zientifiko batzu badaude, esplikatzeuna globalki atmosferan izan duen reperkusioan. Orduan, hemen ikustezue nola, hau ustetik bat zala leno, zea egon zan, bila jontauzian eta gero
higadurakin da berriro separatu indi, hau da resoluzio handi jogu batian, baina nahi, irudi hau flipanti. Ondatuak eta maremotua eta atzetikan baitari izango zen? Bai, honetan uste etzala asko notatuz, nahiko urruti zeon, baina bai, hori bestea ezagutze ditugu beste terremototan eta eman izan dianak. Eta lehen esan deten bezala, askoek nahi duena da hemen resoluzioa, ni nahi dut ikusi guk, adibidez nahi ditugu zuhaitza kontatu, baina militarra zen nahi du, jakitia Leopard badan edo T-62 tanke bat, edo lo que sea, eta hortako resoluzioa, berda. Hemen ikuste zue gero, resoluzio temporala. Orbitan arabera, hau izango zen, Sentinel 1000 da, hola, 700 hori, zea hortan, altuera horretan, eta polotatik pasatzea, hartze ditu Ekuadorian 10 egunero irudi bat. 10 egunetan Ekuadorian irudi badak. Hau polotan, gutxi no? Porque polotan azkenian lurra moitzen jutea, baina zu polotatik igual pasatzea. Pasatze gertatzea, Sentinel 2 hiru satelite daude. Orduan, bataz beste lortze deuna da, 3,3 egunetan eukitzia munduko edozeintxokotako irudi bat. Hau zuek jakiteko ere, etorkizun batian gero esplikauko eten bezala, irudiak eta nahi baituzue behiratu, kontutan izan. 3 egunian behintzat eukiko etemen irudi bat. Komertzialak zeite du, kriston konstelazioak bota. Planet honek adibidez, jadazka 200 bat satelite. Honekin egunian behin badakau aukera eukitzeko munduko edozein txokotan irudi bat. Eta zen nahi due gehiago jaitsi, eta hortako ze berdezu resoluzio berdina mantenduz, satelite gehiago bota. 200 sateliteekin baldin bazkau irudi bat egunero, 200ekin eukiko deu, 16 orduro edo lo que sea. Hori da interesatze zaiena azkenian, ez da komertzialki, ez ditut nahi militarrak gehiegi aipatu hemen, baina mundu honetan naizta gu ez dakaune kontaktu ikan horiekin nire arlo profesionalian, behaien influentzia dake, eta horrela da. Hemen jarritu satelite batzuk, hemen segunde eta satelite erresoluzio temporal bat edo beste eukiko, eta honek, gure arluan haue aipatu nun ze albidetzaigu, modelizatzia eta modelizatze horretan ikustia aldaketak. Ni adibidez, komentatu nun, honitzen deforestazioa eta behiratzen, hemen jarri eta adibidetxo bat, Zarauzkua horre uste jarri nula haure bai zeakua, horra bendainoko pabelloi batekua, ikuste ginen lehen nola zeuden zuhaitzak, eta haue dia indize honekin ez dela esplikatuko, baina seinalia bakoitzana modelizatze dugu, hau da seinalia belardiana edo zuhaitzana, eta derrepente ikusten dugu hemen zoze gertau dela, zuhaitza moztu zituen, eta asfaltatzen haste dira, eta seinalia honeaino zehatza, no? Galdera bat, esan dezu adibidez igual 3 egunean behin edo argazki bat, atzera, argazki guzti horiek gordeta daude? Bai. Eta noiztikan? Sentinel 2014. Landsat seria hasi izan 1972an. Orduan etzan sistematikoki hartzen dana, normalian priorizatu itezan, porque, karo, garai hartan ez zauden gaur egungo almazenamento sistemak eta zea, honet pixatzeizu Jesukristona, baina Sentinelekin adibidez bai priorizatzeala Europa eta, porque programa europeua da, baina, saiatzea sistematikoki globosua hartzen. Dana ez da hartuko, eta igual faltako dira irudiak eta ez talako priorizatu edo jakintzazu zein arrazoien gatik, baina hasiera baten bai. Eta publikoak diran hauetan eozeinek hartu ditzake? Oen dala 10 urteko irudiak eta... Bai, eta lantzatake bai. Gero erakutziko izu eta adibide bat eta ikusiko zue. Orduan hori albidetzaigu. Urtia mehin eukiko baldin bagen hori irudia, gauza hauek ezin dira, gero da resoluzio temporal daundiagua, hobeto. Resoluzio espaziala atzo galdetze zinua, esan zen idaten pixkat esplikatzeko, no? Leheno esan da pixkat, pixel batek dakan tamaina. Sentinel 2ak dazka, gorri, berde, urdin eta infragorrian 10 metro. 10 metro priorizatzea optikua eta infragorria vegetazioan
zea relevantzia handia dakalako da goratu satelite zibila dela eta bueno, pentsatu zala pixkate bai ikerketa hau egiteko, basuen kudeaketa, detekzioa eta hola, eta bueno, baina bueno, irudi hauekin hori nahi dizuet erakutsi pixka, no? Resoluzio oso handia baldin badakau, detaila asko dakau, resoluzio txikia baldin badakau, detaila galdu itea, baina honek daka zer ikusia eskalakin, ze eskalatan nahi ditugun ikusi gauzak. Adibidez, hemen zea bat jarriet, adibidetxo bat ulertzeko, nahi badeu sarautzen ikusi, mapeatu, nun dauden zuhaitzak individualki, ez dugu erabiliko sentinel bat, 10 metrokua, porque 10 metrotan igual 3 zuhaitz dazkazu. Nahi dugu individualki ikusi zenbat zuhaitz dauden, orduan berdezu resoluzio handiago bat. Orduan horrekin gai izango ginen eskala handiago baten mapeatzeko mapa bat iteko, ezta? Bat 500 edo bat 100 edo lo que sea. Sentinel bilakin eta zertako balio, gero ikusiko ditugu adibideak bai, eskala regionalian ikusteko gauzak. Deforestazioa nahi badeu ikusi Amazonasen, hori ondo ikusiko dugu, porque hor azalera oso handi bakentzeue, igual, ez dakit, 300-400 metrokua, hori ikusiko dugu erreix. Bestalde, hemen jarriet adibidea, Torreluzeako plazan sentinel bat egin za ikustea, hemen petatxo, hemen berez berdia ikustea, pixka jolazte dugu gero kolorekin eta hori ikustea berdia hau da, zuhaitzoi gaudia, baina nik uste hemen ondo ikustea ala, ez da? Bueno, ez da ikusten, hori nahi nun ez ikustea. Ideikan baldakazu ez erdan, berdina da, lehenoko berdina. Hemen baldin bagaude pixkat resoluzio honekin zein berda, pixkat maila regionalea jun eta suma atea. Orduan pixkat aurreo juten gara, ja ikusten aztegea. Guzti honetan guztian, kontuan hartu nila 20 urte bada mazkit honetan da, begia pixkatin daka. Zue jartzezaten nian, begi hori inberko zue. Interesa baldin bakazue satelitetan eta ibiltzeko, begi hori behintzat eskala honetan inberda. Ni hemen ja ikusteet grisa. Karretera generala, adibidez. Baina, hau ja pixka da, suma ateatzen jun berda eta orduan ikusten eskala regional horretan zehaztegean ikusten, no? Baina Hondartza, zentrua, Amalur parkia eta bar, ezta? Pixkat atzeago juten bagea, baina Zarautza ikuste dugu. Hau da, egun hauetako irudia da, erainunekua, olako zeuze uste dela. Baina esaten nuna, eskalakin erlazioa daka, resoluzio espazialak. Hori da esaten nahi nintzen, eta gero danak, esan dituten guztiak, bai resoluzio temporala, espaziala eta hauek dake behaien arteko lotura. Satelitea gero eta orbita altuagoan egon, erresoluzio espaziala, txikillo, no? Urrutillo da, orduan kriston kamara berko genituzke handiago ikusteko. Eta temporala handiagoa daka. Horregatik adibidez gaur egunen eta eguraldia ematen duten nian geostazionarioa dira, hauek hartzen due 10 minuturo, ordu erdiro imagen bat. Orduan behai egite ditugu gero timelapsak, da horregatik ikuste ditugu odeiak moitzen. Berriz gero eta baixu egon, lehen esan detena erresoluzioa espaziala handiagoa, baina temporal txikiagoa, orduan ze berdau, satelite gehiago. Lurra azal gutxio eta bueno. Erlazio hori kontuan izan beti, horregatik berditugu kostelazioak eta gero erresoluzio espektrala, hau beste, eta gero zue jolastu nahi baldin bai, zue pixkatez honekin ahal izango ezue. Baina kontuan izan, ez deula bakarrikan neurtzen espektro optikoan. Jute geha, espektro pixkataratago jute geha. Hemen dago guk ikuste duguna, espektro honetan, 400-600 nanometro artean, guze ikuste dugun honen kombinazioa, eta sateliteak ikusten du haratago. Zergatik, laguntzen duelako hobeto diskriminatzen lurrazaleko kubierta desberdinak, dakau militarra berrirore
nahiko ba igual zea termikua behiratu, beruak seinale oso potentia izaten du, eta jarraitzia, tanke baldin badao, hori jarraitzia dakazu, baina aplikazio zibila badazka termikuak, bai, adibidez, zutien evoluzioa ikusi eta jarritut gero adibide batzuk. Fundamento fizikoa oso erresa da optikoana. Dakau eguzkia, izpiba botatzeu, rebotatzeu eta sateliteak jasotzeu. Reflektibidadian ematea da adimensionala porcentaje, inglesez atatzen zaide, porcentaje bat. Hau moztu za. Eunekua hori da. Euneko antzeko bada, no? Bat geisten bazaigu, lurrazalan materialan konportamentuan arabera, zer X bat bueltauko zaigu. Ez nahi sartuko horretan, baina, bueno, hau edia lurrazal, adibidez, urak infragorrian asko absorbitzeu orduan ez daka seinaleikan, askotan ikusiko ezue ura daola beltza. Zerratik, uergarritasuna, bira, hau batea zait. Hau ikasin UPV-en esatzen, uergarritasuna, zer da, turbidez, erderaz. Uergarritasuna ondillo baldin baka, ikusiko dugu, gorrian, espektro gorrian, normalian, reflektibidadea ondillagoa daka, eta gu marroizka ikuste dugu, ez da? Segun eta ze propiedade dazka materialak, kurba bat edo beste eukiko ditu. Orduan, hori guretzako zientzilearentzat interesgarria da, ze gu hortikan berriro, honekin, baina, egunero momentutxo bat irikitzen nun, worldview hau, eskala horretan oso azkar ikustia dakazulako, aberse osea aidan gertatzen, nunbait, no? Batzutan zauze ikusten nun, bestetan ez, eta batzutan erabiltzen nun aldizkaritan ikusitako informazioa, gero erakutziko izueten aplikazio horretak jun, eta hor irudiak behiratzeko erresoluzioa ondio batian. Baina hemen adibidez, hau jarriet, irudi bat da asko, ez irudi hau, baina baizik eta hemendik eratorri nuna, eta hola jartzen nintzen, eta zeuze balda hemen da, ez tezue ikusiko, porque oso gutxi ikustea, baina hemen badago gauzatxo txiki bat hor, oso gaizki ikustea, no? Hor, berez dago hau. Ikusten hor, hau dago, fitoplankton bluma izen hau. Hor, badaude osanuan upwelling korrontia gortikan ura hotza iotzea dana, eta hor, sortzeia olako bizitza masak, ez da? Eta hau satelitetatik espektakularra ikustea askotan. Eta, hauek hartzen dituen, gero publikatzen dituen, eta egia esan arrakasta eukitze zuen. Eta gaina irudi hau da, nahi iruditze zait, espektakularra. Angola eta berriro ere Botsuana inguruan sortu zen zea hoi, eta gero balio izatezune beste zientzialari batzuk etortzeko, eta Twitterren erantzuteko eta esplikatzeko, hau zertzan, eta nola, eta hor iterazio poli bat egotezan. Eta hor badakazu jarraitzia noakadi joan masa hori, ez da? Claro, hau adibidez da Sentinel-3, ez daula gaur ikutuko, baina Sentinel-3ak egunero hartzeitu. Leheno ikusi deun bezala, ez da? Modizakin eta egunero hartzeitu, orduan bai. Jarraipen hori tia dago egunero. Eskala honetan fenomeno oso masibua baldin bada. 300 metro dazka resoluzioa Sentinel-3ak, orduan hau jarraitzeko ondo dago, porque honek 1 kilometro baino gehiago dazka. Eta azkenian, erakutsi nahi nizuena, rollo hau guztia eta geho, baina beste horiek erabili, kuriosidadia da baldin bakazu eta hor dazkazu estakak eta behiratu. Eta, iristekea gero Copernicus browserra hau da desarrollo europarra, eta, hemen ikustia dazkau Sentinel bata, 2, 3, eta gero Landsatake bai, Landsatak 15 metro dazke, eta hau da plataforma Sentinel 2ak ikusteko. Leheno, hau ja esan den leheno, 3 satelite Sentinel 2 dazkau, holako trasto handia dira, konparauta gaur egun satelite komertziala askokin, diala holako katxarrito txikiak, hauek dira asko haundillo izatian estabilidade haundillagoa dake, 3 izatian behar dute estabilidade oso ona, ez moitzi asko orbitan, irudiak beti onak izateko,
eta, bueno, abantailadak ere propulsio gehiago eramatia dakela, kombustible gehiago. Orduan, leheno debrisak txatarra hori komentau deu, askotan gu, esateko, irudi bat falta, ze gertatzea, eta batzutan gero iragarriteu, kolizion aboidan, esateko. Badakie, esakuak badakie, badatorrela txatarra pusketa bat jotzeko, otalkaiteko, probabilidadea handia dakana, orduan nola propulsioa daken satelita hauek moitu iteue. Moitzanean, irudia ez du hartzen. Eta gero honi esaten, nun da honere irudia, ez da hola, gero hartze satelitea eta buelta iteue berriro bere tokira. Aurreko lekua. Aurreko orbita berdinean, normalian. Satelite txikiakin hori ezin da, baina, bueno, asko da, konstelazioa handia baldin bakazu. Horretarako irikitzen dute leiho horiek eta orain ikusten? Bueno, leiho horiek dira panel solarrak eta energiantzako. Propulsioa normalian zea da, likidua. Propelentia, batzanean? Sakabo. Orduan aztea ja atmosfera bere lana egiten pixkanaka, eta dragindarra beraka tiratzeio. Beraka, eta noizian behin ikusten dugu. Hemendik azte batea ez da giz erorikoa, pazifikoa, no? Eta, bueno, hori. Batzuk gelditzeia porai koetian zeak eta hor gelditzeia bueltaka. Hori da. Leheno ikusi dugu, aurreneko irudia ikusi deunak, zeak gorriak, zean horiak, ez naiz goratzen, koetian zeak. Kombustiblia sartzean tokia hori gero, segun ze fasetan daun koetia, bota itegu eta hori hor gelditzea. Guain SpaceX izekin behintzat, buelta huite dia berriro. Buelta huite dia eta horregatik handa asko zemerkio koete gehiago botatzea, satelite gehiago, dana lotura badaka. Bueno, hemen bandak eta, esan dugu, zuen normalian ikusiko dituzuen lau hauek, optikokuak, nahi baezu erabili sortzila edo termiko edo zuirra leheno ikusi duguna termikoa ikusteko zeak, erabiltzia da eskazu, resoluzio ezberdina dake. Interesantenen, 10 izango dira zuentzako, no? Baina, bueno, jolasture bai. Eta gero jarriet Sentinel bata ere bai, radarra leheno esan dizuetena, honek daka fisika desberdina, radarrian normalian banda desberdinetan zehatzea. Eta, bueno, fisika desberdinak da. Hemen dator el BIM, nola esatea? Uina dator sateliteeta, satelite aktibua dira, botatzeu, eta segun propiedadiak leheno esan dizuetena mendilan kasuakin, no? Dakau seinale bat edo beste, satelitea ezberdina da, radarra daka hor, eta bueno, asko ze komplexuagoak izaten dira. Plataformai dagokionez, ni dazkazue bi era ibiltzeko, bat anonimoa eta bestia registraua, ni beti registrauak funtzionalidade gehiago dazka, anonimoa pixka gutxio, baina, bueno, hasi anonimoakin nahi bazue, eta gero salto egin registratzia dakazu hemen, eta, bueno, esatizue, funtzionalidade gehiago dazka, porque dakazue imagina prozesatzia eta resoluzioa handiago baten jaitsi, eta bar. Daka oso sinplia da, dazka tresnak eta bilatzaileak. Bilatzaileetan, ni hemen jarrizkizuet, bueno, zer dakazuen itia. Bilatuta behatu, neurtu, uin luzerakin jolastu, imaginak data desberdinatakoak alderatu, konparatu edo gorde, irudia jaitsi, timelapsak egin, gero ikusiko ditugu batzuk, eta iruden eta ikusi. Hemen ikusiko ezue jolasten azten baldin batzate produktu pilak eta zaizkizuela, txuleta txiki bat jarri zuet. Hemen, hau erabili Sentinel bila erabiltzen bazue, L1C aukeratu eta besteakin berdin. Lantzat sortzilare optikoa dira eta Sentinel 3 hori, bueno, hemen jarri zuet txuleta txiki bat, interesatzen zaionantzako erabiltzia ikusteko. Opzio horiekin metadato danak ikustia daude, metadatua dira datuan datuak, ze ordutan hartu dian, beti UTC orduan, fetxak eta hori, beti jakiteko zuek noiz hartuta dauden eta irudian ezaugarriak. Portzentaia ere bai odeiana, bilatzen dezuenian, normalian 30 dago jarrita, baina dakazue aldatzea 100% nubez eta baldin bazka
70% odeiana, ba, bueno, igual zuei interesatzen zaizuen txoko txiki hori odeik gabe dago. Eta, bueno, erramintak, ezta, zuek erabiltzeko pixkat. Beste galdera hau zer da? Ja, adibidekin hasiko gea, ez naiz hartuko, zuek, imitatzei benetan zuek jolasten. Hau, ez da, hemen gutxi ikustea gauza, Noa, hiri ez da izonatzen honek, ezke, behin izeko da, malekoitikan zi joan, ez esan, Ibaki. Behin izeko malekoitikan da argiak ikuste zitu, zer di argi horiek, egunero argi berdinak eta zea, eta galde uzian da. Zeruan. Itxasuan, horizontian. Eta zer da hau, eta zer ez da, eta zein nunik, satelitea jun eta ikusi. Ez da ondo ikusten, baina, bueno, ja gaur egun ondo, ni uste herrian ja bakigula danak zer da, noain ikusiko zuen. Baina orduan ni ez nekan ez da ideia ikan, inbertzuen ikan ez dare. Olako zehose da. Hor dao. Eta atunan... Orduan, behin berrirore, gero kuadrilla mailan euki ginen kriston diskusioa, batek esaten, oie oso urruti daudela eta ezin dula, honek berez daka argiak hemendikan jarrita dazka izkina bakoitzian. Baina difrakzioagatikan da ez dakiz erroiogatikan ematezun zertzan urrutillo zaudela. Bai, orduan WhatsAppen euki ginen diskusio bat, eta ni hemen kastaina ematen, hori zadiala, satelitean ikusi. Bueno, verifikazio. Itzazu berriro? Bai, hor da. Bai. Hori da interpretazioa. Dial 6 boia eta bi zeak. Baiatzea da, baina bai, antxuak hortzen harrapatzen nahi dira. Hain bai, baina bueno, badakia. Eta zeiten dute, hori eskibatu? Ba, hombre, suposaten nila horta ez dakit nola da, hori kartanautikan edo eukiko gue. Hemendikan ez pasa, edo 500 metrota ez pasa hemendik, edo gau eze argiak eba daude, baina ez dakete ideikan. Ja, atea zituen, ez da, atunak hortikan, ikusi nun, atea zituela udara hontan edo... Bai. Eta berriro sartu berdute? Bai. Ustea ideala iten neurtzen grasa maila eta hori komertzialkia berbideragarria da, porque aurreneko fase honetan ni usteet hortan aiziala, no? Pixkatzen, esperimentala ikusteko, itzaldi baten hontzan, hemendikan, ez da izuna batena. Bueno, hori, neurketak itia daude, eta bueno, gero ere hemen, emateigu zea, 6,67 kilometros, no? Orduan bat oso burugor jartzen bada, dakau etortzia honea, eta bueno, neurketa hain. Bueno, ni neurketa hau indadakat eta klabauta dago, 6,6. Hemen igual internet... Ez dakit gertatzen, haure jakintzazu, azken aldian ni uste jende asko daola hau erabiltzen Iraneko rolluagatikan, eta oso mantxo dihua. Baina jakintzazue, bueno, neurketa horiek itia dazkazuela, ni hola esen neurtu nun, hartzezua hola, eta 6, bira, iaz maudet, 6,48, bueno, pixka repelente izango nintzen egun horretan, ez dake sateliteko zeakin da. Bueno, dazkazue irudia gordetzia, resoluzioa handian, txikian, hemen zue jolastu pixkat, hemen adibidea hau jarriet, resoluzioa handian nahi bat PNG, sartu berdea puntos por pulgada, 300. Normalian da hon bezala, nahi bat zue jetxi eta nidaka pentsatuta denbora dakatenian esposizio bat itia, porque dazka 1000 irudi inguru badazkat eta oso txulua gelditzen dira gero ikusiko ditugu, baina bueno, denborare ez da izaten da. Irudia hauek gero publikoak dira, hauekin gero konbentzioa izatu daiteke bideo batin... Bai, beti rekisito bakarra da, zea jartzia, la fuente. Hori ere justua bada, beti jarri berdia hoien, ni beti Twitterren eta jartzen ditun. Gaur egun hainbeste erabiltzaile dago jendea zela, baina bai, berez, bueno, eta batez ere komertzializatu nahi baldin baizu, bai. Golfo Persiko izango da un entretenimiento importante, ez? Bueno, dao tope. Hemen jarri zuet, de hecho, adibide bat ja Golfo Persikokoa, Estretxo Hormuz. Hormuz atxekin jarriet, ikusi dut atxe gabere bai, bueno, berdin dio.
Baina bai, dao atope, eta hemen ondo ikustea, da martxuan 18ko irudia. Eta dakau alde batetikan, hau da Irango armadako droiak botatzen dituen barku bukia, petardazo bat eman zioen, ze gertatzea, ja ikusten nahi geha aurreneko kutsadura, ez da? Hau zea da, petrolioa da. Bueno, ez da petrolioa da gasolina segurazki zeana. Honeire eman zioen ez dakit zein dan, hau Safen Prestige, ez dakit zen nazionalidadezekan beste petardazo bat. Termikoakin ikusita ondo ikustea. Termikoa berrirore gaueko argiakin ikustean bezala, haure satura huitea eta horregatik ikusten dugu, haula, sua da. Hor gaizki pasatzen egongo dira, seguru, porque, bueno, hemen kiare ikustea da. Eta bestiar, ez dakit hemen portu honetan zer da hon, baina ezke, bueno, dao saturauta gauza, da eskazue aurkitzia sateliteko irudiak pila bat. Adibidez, Israelen inguruan normalean neko zensura mila data ez du jakitia nahi bestiak zenolako pepinafo jaso zituen. Adibidez ikustea dut, ala eben eroitzea misilak ikustea dut, numeroian eta gauza hokin. Bai, bueno, honekin, Sentinel biakin ikustia hongo zan, zea hundila baldin bada, provokauduna hundila baldin bada, baina badaude, horre, eske hainbeste ondia ez dakitela oain adibide zehatz bat jartzen, baina pila bat ondia. Adibide pila bat daude. Orduan jakitia dagazu nun erorian 100%. Oain, leheno esan detena dekalaje badao 14 egunekua satelite komertzialetan. Komertzialetan. Honetan ez dut ikusi oain artian zaikan. De hecho, gaur bertan ikustia dakazu eta ni gaur egon naiz ikusten, da atzoko irudia badaude. Igual, ez dakit. Baina, bueno, resoluzioa handikotan, bai dekalaje hori badaola, baina jendiak erositeitu gerran aurreneko egunetan eroste zitun eta ikusi izan ditut ja publikauta, Twitterren eta. Beste adibide bat, barkatu honetaz gehiago hitzeitea gero, adibide pixka naturakin eta erlazioak jarriko ditut, baina, bueno, haure zea bat bada, Moron de la Frontera. Esan ziguen, egon zan, kriston, polemika etzula, gobernuak esan zuen etzula usten abioiak hemen zehatzen, egotia, eta, bueno, junitzan, ikusi do, martxuan batian, notizia uste bilan izan zala, eta alde egin berri izan zuen. Zer gertatzea, guretzako beti zea bat izatean, odeiak. Ez zeuden, 6an, 8an irudirik ez zeon. Eta hori guretzako, arlo zientifikoan zea bat izatea, putada txiki bat, porque esatero, jode, ez dakat hemen irudia, eta, bueno, horregatik handakau Sentinel bata. Orduan hemen ikustea, haure bizka begila egin berda, baina, bueno, hemen ja ikuste deu, bosteako ja ez zeuden. Abioiak, hemen 27an hor daude, hauet tankerrak dira, gasolina sartzeionak zai. Bueno, honekin ezin dau jakin oie diala, baina suposatzen oie diala, porque uste eta 14 bialdu zituela, 8 hemen ikuste ditugu 8, eta hemen ja ez zauden. Orduan behin berrirore, gobernuak egila esateigu, bueno, hemen ez daudeia. Uste eta erresuma batura juntziala. Eta, bueno, gero funtzionalidade mailan, ikustia, itia dazkazue gauza hauek, ikusteko konparaketa hauek, baina hone balio, lehen esan dut deforestazioa edo zute bat, edo dana dalakua konparatzeko. Nahi badu jakin gobernuak egila esaten duna edo ez, badauka horrela biratzea, ezta? Bai, eta kontrakua, bueltatzen badia, hombre, gero hemen hau egazkin bada, ez dakiz egiten horrek ez zuen aukiko, uste beti hor da hola. Baina gero honitzan behiratzen da beste, jendia espabilauta egotea movida hauetan, porque gero asko inbertsioak iteitue eta ez dakize, eta bakize, ni ikusi nitun ez dakize puntutan zan, irudian nunbait badakat, ikusi nitun como 22 F22. 24 F22. Ikusi nun notizia nun baitan, eta junitzan behiratzea ez dakitze munduko aeroportutan zan, eta hor zauden. Eta gero ikustezian ez zaudela, eta jendeak informazio hori erabiltzeu beren ez dakitze gauzatako, baina, bueno.
Inbertsiotako, bai, asko bai. Gero zer da hoitia, bueno, hau ja kuriosidade bezala sartu eta hau ezin da Copernicus browserrekin, baina batzutan, bueno, hau erraiz da hoitia, no? Retrodispersio maksimo hartzen dugu bi data eta bi data horien artean dauden irudi guztien maksimoa kalkulatzen dugu. Eta ikuste dezu adibidez, nola autopista antzekuak dauden, ez da? Barko danak hortikan pasatzeia. Bilbon nun aparkatzeuen, nola esatea, donde atrakatzeuen, bueno, hor itxoiten egote dira. Hau da, urte bateko barku danak, egun hortan hartu dianak. Bira, ikuste da. Bueno, gauza hauek, ni adibide hau jarriet, baina beste gauza askotako erabiltzia daude, ez da? Estretxuan ebai, ehark ikustea horre zean zona horretan ebai, eta adibidetxuak. Eta hemen Ormuzen berrirore, bueno, hau da Marine Traffic, ikuste zuen nola dauden danak horritxo iten eta hau kuriosua da, porque hor Marine Trafficek erabiltzeu AIS sistema hori, eta horrek botatzeu seinalia eta jakitea dakau barkuan nun dauden. Baina, claro, batzuk itxaldu iteue, eta de hecho hemen asko itxaltzen nahi dira, ez jakiteko nun dauden, o errex ez jakiteko. Baina, claro, sateliteak garrapa huiteie. Orduan, satelite honetan ja AIS sistema bertan jarri zuen. Ez da publikua, baina, claro, itia dakazu, bueno, zein, askotan arrantzale ilegalak eta ibiltze dira, itxaldu iteuenak eta igual hemen ez hainbeste, baina Indonesia alde horretan eta asko, ez dakit, transponderra deitze zaion horreio ez, baina, bueno, asko itxaldu iteu, orduan, kontrolatzia da horire, no? Leheno esaten nizuena, noa, nahi bak hemen, biztagatxo bat bota hemen, jende asko giteitu, irudi komertzialak erosi eta hemen publikatu. Igual dekalaje hori eukiko gue, ez dut jarri honen adibideikan, baina bueno, adibide bezala hor jarri zuet. Danetik handakazu aurkitzia horre bai. Eta hemen beste adibidetxo bat aurtengo hau badakizu ezer da, no? Aurtengo zutiak. Kriston zea izan zen, bai Portugalen, Galizian eta, bueno, egon zen politikoakin eta nahiko iskanbila eta zea. Eta, bueno, adibide bezala jarriet banda kombinazio horiekin, dazkazuelako itia, dakazue bandakin da pixkat jolastia, eta ikusi banda kombinazio desberdinetan nola ikusten dian. Adibidez, infragorria leno esan dut, vegetazioa oso erantzun altua daka infragorrian erretzen bada beltza. Orduan, normalian gu interpretazioa egiten daunean sateliteko irudian ez dugu hori erabiltzen, hau erabiltzezu. Asko zerrexo dalako, hau edo hau. Leheno esaten una, hemen ez da ezer ikusten, eta hau irudi berdina da. Eta gaina ikustia dakau, foku aktiboak nun dauden. Porque uin txikiko infragorriak, erantzun hori daka termikoa, gauzak oso bero daudenian. Eta hemen timelapsak egitea dazkau. Zue pixka jolastu horrekin ebai, eta, bueno, holako gauzak. Hau bueno, sare sozialetan da publikatzeko eta askotan jendeak eskatu iteizkizu. Nire ustet komentatu nula batian, horre Kanariaseko volkanana izan zanean emergentzitan neon eta eginan publikatzen mapak eta tipo bat deitu zia Twitterretikan esan zian, gaizki aizia egiten. Laba nire izeko netxea dijoa, hola, letxe. Eta urrungo egunean, radarrian, ikusten nahi ginean hor batean bifurkatu intzan. Eta danak uste ginen hemendik jugun bertzula, eta beste aldeaka, eta ni esaten, jode, tipua esaten nahi zitzaiten, gaina mala letxe deixentekin. Esaten, hain nahi sartzen honea pixkat gauza ikusteko nola hon, informazioa emateko, eta bueno, zerbitzu horregatikan erabazizun la medalla de, ez dakit, emateu Ministerio de Interior medalla de, ez dakiz zein zan, medalla full de plata, o ez dakiz historia izan. Bueno, eta hau ikusteko eukiginun sortia egun baten irudi batekin iladana ikusteko. Orduan hemen ondo ikustea, harrek sortuzun sarraskia. Ez bakarrikan Galizian, baizik eta hauek ja Portugaleko zeak dira, Portugaleko zutiak dira. Hor eremua jarriet, eta bueno. Hau sentinel bila dare bai,
Eta, bueno, timelapseakin haure jarri nun adibide bezala, itia dazkazue milaka gauza. Las Vegasea adibidez, azkeneko 30 urtetan zenbat jaio dan, hau da Nigerreko delta internua, dinamikak ikusteko uranak, Antartidako inglesez Calvin deitze zaio, ez da klima aldaketagatekan, nahiz da gero sare sozialetan dana atxakatzean berdinain, baina, bueno, hauen atzetikan fenomeno asko daude, eta hau publikatu nun, eta lehen esaten nuna, zientzilariak ez hartu zian, esplikatzea zergatik bai, zergatik ez, eta, bueno, hori Egipto da, eta, bueno, hori da uste dela munduko txatarreia handiena, barkoa handiena. Eta kriston kuriosua da, no? Porque mateu lurra janiteitula, jaten nahi dala barkuak. Hiru den badazkazue gauzak behiratzia, eta hau da nahi asko gustatzen zaiten glasiar bat, Patagonian, eta bueno, adibide bezala jarriak. Eta bueno, hortikan aurrean nekan serie bat abstraktuana eta holako gauzak, eta bueno, naturan historik eta zehatzeko, bueno, dana banda kombinazioakin eta jolastia dakazue, igual optikuan ez da oso txulua ateatzen, baina hau adibidez bai da 8-4-3, eta bueno, ez dakit, aparentia dira, no? Hemen, hau da Madagaskarreko honeta askotan juten naiz ikustea, zer da honor, Madagaskarreko errekak, hau Indonesiatik handa volkanak, hau da Koloradon, ez dakit, el donutzo izen hau, eta bueno, hori Groenlandian. Bueno, pixkat, baldin bakazue pixkatzea, ikusteko. Eta bukatzeko, Aixierrekin hitz egiten da, bueno, bideoa gustatzen zaizkizula eta ariketa bat pixkat prestatu nun, igual ez naiz jungo detailea, baina, bueno, dazkazue, irudiak deskargatzia, hau aukeratu eta asko gustatzen zaitelako da, hemengo orain dela 2 urteko otsaileko irudi bat, kriston txulua, no? Euskal Herri osua ikustea, da elurra intzun aurreko egunetan, da suerti auki ginun, eta bueno, irudi hau eta zitzaigun. Ustet, ni ETB-kuai ezagutzen nion, azkenian eskau eta bialdu iten izkion, eta nuz ustet hau ETB-en jarri zuela, eguraldian gero hor jartzaitu irudik, bueno, noizia hemen, jau eskautzi indet hori, umia, eta ez dago. Eta, bueno, ze bihar deu bideo hau ekiteko, hau da Google Earthekin inda, eta berdeu noski aplikazio hau, eta irudia geiztia. Aixier, igual oso detailea espana izkuten, borre ja denbora gutxi gelditze zaigu, gero galdetu lasaia. Dazkau irudia geiztia oso erreixa da. Irudia aurkitu, erramenta jun eta jetxi. Hementxe, gazue. Arazotxo badaka, eskala oso zoom kanpotikan indako zoomakin geizten badeu irudia 10 metrota ez digu geizten. Geizten digu resoluzio txiki batea. Orduan gero 10 geizteko zein berdeu, hola jeitxiko liguke, orduan hau ez da ondo ikusten. Nahi baezu zarautza itezu zarautzai zoomain, eta hor, behiratu aberra 10 metrotan ze zoom mailakin geizte zaizun. Eta hor dakazu geiztia. Ni, bueno, adibide bezala hauek jetxin ituna 10 metrota, eta eskuragarri dazkazue fitxero danak eta bar. Orduan, hemen dakat, hemen dazkat, ja, irudi dana jetxita dazkat, ni ja pixka preparatzagatik gana, zeba ez, itxoin, momentu bat. Pixka ja preparatu inun ariketa, eta bueno, eukiko genituzke irudina danak irekita, eta ingo genuke hegaldi virtual bat bezala. Hordako jarri behar ditugu waypointak, deitzeizkionak, esateko programai hemendik honea nahi detu, no? Orduan, 0 naziko ginen, moitzesea, eta iten desuna da beste bat jarri, adibidez. Eta beste bat jartzezu, gero klik ematei jozu horrei, eta horrea jungo zan. Nila hori indabakat. Orduan gero ingo ginun, oso azkar esaten nahi naiz, baina, bueno, gero ingo ginun grabatu, bueno, ni hauek kendu iteitut, ingo ginun grabatu, grabatzen jarri hemen
botoitxo horrei eman, eta grabatu. Eta bira jungo ginateke, pixka pausak ininda da, Burgoseko aldia da, oraindik ez geha sartu Bizkaian. Angoian dago nerbioia, uste hortikan, bai, salto nerbion. Eta bueno, hola pixka grabatzen, hau gordeta geldituko zen, bai? Gordeta gelditzea, hemendikan salto itea, kasu, ez bazu nahi bideo batin, baina irudimentxotan nahi bazu euki, hona dakana da Google Earthek da, modelo digital de elevaziones integrauta dakala, hori da, altuerak integrauta dazka. Orduan zaite dau, irudia gainetikan jarri, eta ja, sofa baten sabana bat jarri bako baldin maginun bezala, no? Ja, forma hartzeu. Eta, bueno, gero ingo ginukena da, behin bideoa egin da, hemen creador de películas, ez dakitze, hau itxi berda. Creador de películas, eta hemen esport hau, eta ja renderizau ingo zeizun dana, denboratxo bat eramateu, baina, bueno, ja geldituko zitzaigun gauza. Hemen pixkat esplikatzete prozedura, eta hori dana esplikatuta dakazue. Nahi dezuen formatuan, resoluziotan da zehatu, eta nahi baizu editau. Ni hemen editau gabe utziet, porque, bueno, sin más. Eta hemen aukiko zinuen bideoa. Eta hau ja publikatzezu, edo telediaioa bialdu, edo, bueno, nahi dezuena dakazu egitea honekin. Egia esan, 10 metrotan esan dizueten, maila eskala regional batian gauzak txulua ikusteia. Behi bat nahi baizu ikusi, honekin ez dezu ikusiko. Baina hola ni uste aparente gelditzeala. Ni normalian haure kendu iteiot eta gero jartzeio Sentinel 2 dala, eta berez Google dala ere jarri berda, baina bueno. Eta hola xen, nahi baizu jun ere YouTubeko kanalea edo Twitterrea eta hori, adibide asko gehiago daude. Nik Twitterren uste daudela 600 bat bideo, eta Twitterren ezakit. Ez jarraitu, porque ez dut esaten jarraitzeko, porque ja ez dut ezer publikatzen. Eta dazkat Flirken bai, imagen estatikoak. Hemen dazkazuen 1000 adibidez, 1000 adibide ikusteko ze txoko eta... Esateizuet ez jarraitu, porque Instagramen eta eskez nahi zibiltzen. Eta bukatu baino lehenuo, para los muy cafeteros eta honekin ja bukatzet, gulanian Googleeko servidoriak erabiltzaitugu eta inuna aplikazio bat, hau ja kodiguak inda, eta, bueno, kodikotan da, etzatezu igual zauze bai, baina, bueno, nire kodiguak eta libreki konpartitzaitut, eta pena bada Copernicus browserren jaz lantzatak kendu intzituen, bata, bila, eta orduan, leheno bat zeuden, baina ja ez daude, eta ezin dugu, leheno altzan jutia Segertatu zen 1985 urtean, ez dakit nun. Hemen jarri zuet adibide bat, erlazioa dakana gaur egun gertatzen nahi danakin, ez da ondo ikusten, eta konexioare ez da oso izango, baina da Irakeko gerreko imagina, Kubaitekua. Orduan nola hortikan alde iten aizianian ja zutan jarri zuen dana, no? Eta hemen jarri nune bai, termikuak inindakua, bueno, hemen honetan ikusten pozo petrolifero bakoitza nola, uste bakoitzea juntziala, erretzen jarri zuen. Honekin nahi detena da erakutsi, imagen horiekin atzeaka, asko zehatzeaka, hau ez dakize urte dan, 1991, martxuan 27, dakau jutia, eta hau edozeinek daka sartzea. Lo que pasa que hau nahi baizue, olako gauza nahi baituzue, ja nahi esan eta emango nizueke kodigua, baina bestela 2014 arte Sentinel 2-akin. Eta, bueno, hau da dana. Zuek gonbidatzei zuet, zuek ibiltzia. Gauza hauetan, eta, bueno, gustatze baiz horregatik jarritu adibide asko, bai gerra edo natura edo bakoitza bere ezean. Hola, Jen.